Kaixo, egun bat falta da, Domusa 40.000 eta nola ja azkeneko egunetan eta bezperan gauden ederri diguizmi bat ingo dugu. Pasatzen eizenien animoek emateko, ze danan beharra eukiko dugu. Egile da, pasatzen eizeneako ja gehien txuen hau galdin egongo zeatela. Baina, bueno, ikuste baldin manazue, anima hau danak eskertuko ditututa. Beraz, goitik bera hasita, kamisetie hain bere izgarri egin detena, izengoa emango detena, 2008ko azpitiko San Silvestreko kamiseti hori hasteko. Gero horren gainetik Salomonen motxila txiki hau, bere bi botila txurik jartzeko lekuekin eta bere poltsikuik dauzkenak kategoria. Gero, praka berri batzuk erosin ditun, ez die lehen oleako ibiltzen ditun eta urte hasieran ibiltzen ditun praka berdinek, ASICS batzuk erosin ditun, indala aste batzuk, oso komodo edia eta primeran etorri zaizkit egile esan. Ja hankatea aile hauta egun berezi bat dela, aprobetxeu dut nire sare sozialetan dauketen perfileko argazkiko logue ibilita galtzeta batzuk sortu nitun, Wagixi esker eta hau etxe dira, urdin argilek, argi gelditzei. Eta bukatzeko, zapatilakin oindik dudie dauket, zenbate hori iteun eta horren arabera erabakiko goizien bertan, baino anoagunetan eskaude jobe nire laguntzaileei zapatilak preste eukitzeko bazpare, eta bi hauetako batekin ertengo naiz, ASICS Gel Trabuko 12, aurreko urtien Domusa hauekin inun, eta ASICS Trabuko Max lauek, baina hoxe, oaindik nola ez dakiten zenbate hori ingoun eta ze gau klase pasauko dugu, oaindik ez dut erabaki. Beraz, bi zapatila hauetako batekin ertengo naiz, eta segurunez, aileu bestiekin. Beharrezko gauzak aparte, hau da jantzita emango deten erropia, xirak, manta termikoek eta danak Salomon motxila gorrikin emango ditut, eta besteik gabe, ja tripak dantzan dauzkeu, nervioso gaude, baina, bueno, ja inberreko dan egin da dago, eta ez dago atzak bueltaik. Bihar goizeko 8 Azpitiko plazan ikusiko gea, eta arratsaldeko 8 ere ikustegean. Eurre!